Eskola maitea. Nork esango luke 100 urteko ibilbidea egingo zenuela? Nork zure altzoan gertu, maitasunez eta finko, ehundaka eta ehundaka ameslari ilusioz eutsiko zenituela? Horrela da, bai, horrela da. Ibilbide luze honetan, hainbat aldaketa egon eta bizi izan dituzun honetan, zutik mantendu zara. Zutik eta indartsu. Zure bihotzeko taupadek zirraraz, elkartasunez eta harrotasunez bete ditu zuregana jo dugun ikasle, irakasle, familia eta langile oro. Bai, ondo entzun duzu bai. Zure bihotzeko taupadek gure barnea astindu dute, gure nortasuna errotu dute. Eta oraindik ere zure taupaden oihartzuna sentitzen jarraitzen dugu. Aretan bizi baino biziago gaudelako, etengabe ikasten ari garelako. Gure herria eta gure ameslariak maite ditugulako. Borrokan jarraitzen dugulako. Zu beste 100 urtez bizirik nahi zaitugulako. Zure altzoan egoten jarraitu nahi dugu. Iragana gogoratzeko, oraina bizitzeko eta etorkizunarekin amesteko. Eskerrik asko Areta Herri Eskola, eskerrik asko orain arte egin duzun lan guztiagatik, egiten ari zarenagatik eta egingo duzunagatik. Bitartean, zu maitatzen jarraituko dugu. Zugandik jaso dugun guztia uste baino handiagoa baita. Guztion artean erein eta zaindu dugun eskola, beste hainbeste urtez loratzen jarraitu dezala. Pues después de un cuarto de siglo nos volvemos a reunir para celebrar el centenario de las escuelas unitarias de niños y niñas de Areta, que llevan actualmente el nombre de Areta Herri Eskola, pero que inicialmente tenían el nombre de Ángel de la Guarda por expreso deseo de doña Manuela de Landecho, que fue la caritativa señora que donó los terrenos donde se construyeron. En esta ocasión, aquellos que hace 25 años éramos padres, ahora somos abuelos, y muchos de los niños que actualmente, que entonces en aquellas épocas asistían a clase, ahora son madres o padres de otros alumnos. En agosto del año 21, Manuela de Landecho cede los terrenos donde están las escuelas actuales, cede los terrenos y el ayuntamiento se compromete a habilitar en su presupuesto las cantidades necesarias para que fuese efectivo el esto. Pero el ayuntamiento no va a construir el edificio, lo va a construir el Estado. Pero lo va a construir el Estado con la ayuda de Enrique de Tejada, de Manuela Landecho y el propio Estado. Se edifican las escuelas y se terminan el mes de... Empiezan las obras en el mes de enero del año 1926. Y por fin, el domingo 19 de septiembre de 1926, en un acto protocolario que se hace en las bodegas de Tejada y compañía, se reciben las obras y se inauguran las obras de este centro. Inicialmente, el centro, aquel primer edificio, tenía en su fachada principal, en la parte de arriba, un letrero grande que decía Escuelas Nacionales. Encima de ese letrero había una hornacina protegida con un vidrio donde estaba la imagen del Ángel de la Guarda, que era el nombre inicial de esas escuelas, de estas escuelas. Ángel de la Guarda, porque así lo quería Manuela de Landecho. Y poco más se puede decir. Lo que de los inicios de la escuela ya se publicó en este librito que editó la asociación, la AMPA, la Asociación de Madres y Padres, en el año 70, hace 75 años, en el año 2000-2001. Se publicó eso y aquí prácticamente se cuenta toda la historia de la creación de este centro. Vine a la escuela a los 4 años, que normalmente se venían a los 6, pero yo siempre he sido alta desde pequeña y entonces me admitieron a los 4 años. Y bien, la verdad que mi paso por la escuela pues fue muy agradable. Éramos poca gente entonces en Areeta y bueno, pues todos éramos como una gran familia. Yo me acuerdo, vine aquí por primera vez con 4 años. Entonces me trajo mi madre, estuve hablando con el maestro Manuel. Manuel San Juan, que estaban todos en la campa. Entonces, pues se hablaron entre ellos de, pues que se quede. Me quedo, pero no sé si el primer día o uno de los primeros días me escapé. Me volví, <laughs> quería volver otra vez a casa. Pero sin llegar a Cheta, alguien de los mayores me echó mano y me volvió otra vez a la escuela. Yo era muy pequeño, tendría 4, 5 años o 6 tendría. Y el primer día que vine a la escuela fue cuando ya San Miguel, que nos llevaron a todos en procesión allí, cogidos de la mano hasta la ermita de Anuntzibai. Allí salió la condesa que llamaban, no sé si era condesa era la condesa. Nos sacó unos cacahuetes, una cosa así para comer, chucherías, y fue el primer día que fui a la escuela. En realidad, a nosotros nos correspondía la escuela de Aracaldo, no por ser del pueblo, pero no obstante me temo, me parecía recordar que por entonces no había mucha disciplina allí en aquella escuela. Y además con la condición de que la casa nuestra estaba tan distante de la escuela de allí como de esta de aquí. Más para allá que para acá. Con mejor camino este que aquel. Y entonces, pues, veníamos aquí, sin más. Además, no nos podían acompañar la madre para allá, porque fíjate la cuesta que hay para subir arriba. Claro. Y tenía niños en casa, ¿cómo los iba a dejar solos? Teníamos una enciclopedia que allí venía todo, venía pues eso, lengua, matemáticas, todas las asignaturas que luego se han impartido, pues por separado y ya con buenos libros y tal. Yo todavía conservo mi enciclopedia y de vez en cuando todavía la saco. Teníamos unas preguntas de la ilustración y así que eran larguísimas, que nos costaron bastante porque aprendíamos como papagayos las cosas. Sí, algunas veces cuando nos juntamos las amigas y así, digo, ya os acordáis de la pregunta de la ilustración y no se acuerda nadie, pero yo todavía me acuerdo. En estas épocas florecieron pedagogos como Juan Luis Vives y Pedro Ponce de León, físicos como Blasco de Garay, médicos como Vallés y Miguel Servet, filósofos como Garcilaso de la Vega, Herrera el Divino, Río Jancilla, Valbuena y Quevedo. Y no me acuerdo si quedaba algún otro por ahí, pero de esos todavía me acuerdo. Hay mucha diferencia de cómo son los maestros ahora a cómo eran entonces. Nos enseñaban cosas que no se puede decir. Como hacer instrucción militar. Había un maestro que nos hacía hacer instrucción militar, desfilar y todo. Claro, con la banderola allí puesta. Y eso al principio parece que nos encantaba. Pero luego con el tiempo, <laughs> te vas dando cuenta de las cosas y dices, jo, estos maestros que... Bueno, de la edad mía más o menos, pues estaba Pablo Gorostiaga, estaba Luis Larrazábal, estaba Javi García. Teníamos un aula para todos, chicos, no, los chicos, para todos los chicos de todas las edades. Y luego al otro lado estaba el aula de chicas, lo mismo. Estaba allí doña Manolita con las chicas y yo conocí a don Manuel solo, el poco tiempo que estuve, porque es que luego a los Con los 10 años ya tuve que ir a hacer ingreso para bachiller y ya fui a Llodio a una academia particular que había en la farmacia. Éramos, claro, eran dos aulas, una de las chicas y otra de los chicos. Teníamos un pórtico, cuando llovía jugábamos en el pórtico, luego también en el pórtico de la iglesia que estaba colindante, y cuando hacía bueno, pues jugábamos abajo en el patio, que había unas moreras, y los chicos se subían y las sacudían. Solíamos llevar papel de periódico, íbamos corriendo a la fuente a lavarlas y luego nos las repartíamos. Cuando había moras en los árboles, que mucha gente de comer tanta mora se ponía malísimos. Y les cogíamos con el paraguas abierto así para arriba, para que no cayeran en el suelo. Lo que más me encantó de aquella época fue el haber podido, bueno, y no digo nada, pues cuando jugábamos aquí ya en la campa esta, que esto no era fútbol, era un ejercicio de habilidad para jugar con tres moreras grandes con raíces que salían ahí en eso, la fosa séptica que asomaba una placa de cemento, el palo de la bandera del asta de la bandera, que era pues otro obstáculo de cemento, el poste de teléfonos, o sea que había que tener mucha habilidad para centrar por ahí, pasar y chutar a la portería que estaba cuesta arriba, claro, o cuesta abajo. Pero era mejor que el mejor estadio, era eso. La base de mi cultura fue lo que aprendí en la escuela, porque a mí me pareció la maestra que teníamos, fue la única maestra que he tenido, entonces no puedo comparar tampoco, pero para mí fue excelente. Joder, veo esta foto y no, casi ni me reconozco. Porque yo no sabía que la tenía en casa. Y hasta que claro, dice, joder, pues este es tu amigo, Alberto, amigo. Claro. Y luego ya sí, le saco. A él. Yo no me parezco nada ahí. La escuela de Areeta para mí es muy importante porque aquí ha pasado mi aita, he pasado yo, han pasado mis hijos y han pasado mis nietos. Entonces para mí la escuela de Areeta es súper importante. Las vivencias que tengo en la escuela de Areeta, pues, ¿qué te voy a decir? Que no es como ahora. Antiguamente había una regla de cristal que volaba como volaba. Si no sabíamos la lección, Zuri, nos mandaban poner la mano así, y si la hacíamos así, nos mandaban así. Y nos daban, pero bien. Pero bien. Y luego, pues bueno, no nos dejaban estar con los chicos, que es lo que más nos gustaba. Y nos mandaban a entrar por una puerta a las chicas y por otra puerta a los chicos. Y claro, en el recreo también, pues no podíamos estar con ellos. Y nosotros pensábamos, ¿y por qué? Yo empecé aquí a la escuela con 5 años o así. Entonces no es como ahora que había que apuntarse. Mi ama salió conmigo, que la señorita doña Manolita venía de Llodio y pasaba por delante de mi casa y le dijo, ¿qué? ¿Puedo ir esto a la escuela? Pues sí, adelante. Y vine a la escuela, aquí estaban mis hermanas, no sabían nada, yo ya he sido muy repipi siempre, bueno, ahora ya no. Y me acuerdo que el primer día que vine, pues estaba la doña Manolita sentada en la mesa y detrás había un señor, un cuadro, que tenía un bigotillo y yo no sabía quién era. Y cuando fui a casa, pues les pregunté a mis aitas, ¿quién es uno que está allí? Bueno, porque sí, primero estaba el de la cruz, a Jesucristo, pero a ese ya le conocía yo. O sea, bueno, le conocía, sabía lo que era, pero al otro no. Y le pregunté a mi aita, aita, ¿ese quién puede ser? Y como en mi casa de Franco no se podía hablar porque era tabú, porque era miedo lo que había hablar de él, pues me dije, no me hicieron ni caso. Pero al día siguiente volví a preguntar, ¿quién será ese que está detrás de doña Manolita con bigote? Y mi ama, por quitarme de delante, me dijo, pues era su hermano, su marido, vete a saber quién es. Y cuando llegué a la escuela al día siguiente, pues yo le dije a la doña Manolita, ese que está detrás tuyo es tu marido. Uf, no quiero ni pensar. Bueno, me montó una y me dijo que te quede bien claro que ese es Francisco Franco Bahamonde. Me quedé igual, ¿eh? Porque fui a casa y le dije, me han dicho que se llama Franco. Mi aita ni me explicó nada ni nada. Y así pues fueron pasando hasta que supe quién era ese señor que estaba detrás de doña Manolita. Y luego por la escuela, no sé qué decir. Yo lo pasaba muy bien, pero también muy mal, porque nos castigaban mucho. He sido muy feliz en la escuela de Areeta, con sus cosas. Tampoco yo no era buena, pero bueno, he tenido unos compañeros, unas compañeras muy buenas. Había muchas que eran mayores que yo. Como estábamos tantas, pues las mayores nos daban clase a las pequeñas porque la maestra no podía con todas. Y bueno, pues yo me lo he pasado bien, bien. Lo que ha dicho María Jesús, sí es que es verdad que nos dejaba, a mí por lo menos me dejaron varias veces sin comer. Entonces, claro, venías a las 9 de la mañana, salías a la 1, si te quedabas sin comer, hasta las 5 de la tarde no podías ir a casa. Pues un día, pues no sé, estábamos 4 o 5 sin comer y nos entró las ganas de hacer pis. Y había una maestra que era de Vitoria, que se llamaba Doña María, y tenía todas las ventanas llenas de plantas. Bueno, pues la mejor idea que se nos ocurrió a todas, pues ¿dónde vamos a hacer pis? Pues en las plantas. Claro, ¿qué pasó? <laughs> Que al de pocos días las plantas empezaron a secar. Pues ¿qué ha pasado? Pues ¿qué habrá pasado? Pues aquí ha tenido que pasar algo. Ni Dios dijo nada. <laughs> Bueno, solamente fue una vez, ¿eh? Luego ya, si nos teníamos que... Porque alguna otra vez ya sería. Si se llega a enterar lo que hicimos, que fuimos nosotras, pero bueno, pues pasó, pasó. Bueno, no nos querían nadie. Nada. Allí no podías llamarte ni Josune, ni Zuriñe, ni... No, no. María Jesús, Blanca, Blanca. Que a esta nadie le llamaba Blanca en la calle, sino siempre Zuriñe, Zuriñe, Sí, pues por en la Blanca no escuela conocía Blanca. a nadie. Y bueno, en cantidad de cosas, no podías decir egunon, no podías decir agur, no podías decir... No solo en la escuela, es que era en la calle también, ¿eh? O sea, no es en la escuela mucho, pero en la calle... Sí, sí. Eso, y al salir pues nos mandaban cantar el cara al sol. Al entrar era, ¿no? Y al salir también. Al Había días a la, y rezar, nos mandaban rezar, venía el cura a media clase a enseñarnos no sé qué. Don Marcelino. Don Marcelino, que nos enseñaba no sé qué. Pues los rezos luego para hacer la comunión. Pero bueno, que he sido, o sea, en la escuela, yo la quiero mucho esta escuela, digo de verdad, porque yo de pequeñica vine aquí y luego ya digo, mis hijos, mis nietos, todos, pero con una diferencia abismal de cuando yo fui a mis nietos. Por parte mía vinimos los tres hermanos y mi hijo, No, Nekane no vino. No. Pero bueno, pero bien, ¿eh? O sea, pero lo que hay que celebrar de el centenario. Exactamente. Y dentro de 100 años no creo que estaremos ya nosotros, ¿no? Pero que lo vuelvan a hacer. Igual sí, quién sabe. Sí, que lo vuelvan a hacer otra de los que vienen por detrás. Y ánimo a la escuela de Areeta, que hay que luchar, luchar, luchar. Exactamente. Y por el euskera, euskera, euskera. Ánimo a la escuela de Areeta. Mi ama, el castellano hablaba muy mal, porque hablaba mal. Y a mí nunca me ha hablado una palabra en euskera, porque ella cuando era joven lo pasó tan mal, en tiempos de Franco, y que no quería que sus hijas lo pasen como ella. Porque a mi ama la metían en una habitación a oscuras y no sabía castellano, no erderaz, y lo pasó tan mal, que yo no sé euskera mucho por mi ama, porque no quiso enseñarnos nada. En cambio a sus nietos sí que les hablaba euskera. Ni Adriano naz, eta hemen egon nintzen 74an eta 74tik 76 arte. Bi ikasturte oso eman nuen hemen, eman nituen hemen. Eta, bueno, garai horretan, lehenengo aldiz, EGB zelakoa, inplantatu egin zen publikan. Hezkuntza mailan esan dezakegu Aldaketa handia izan zala, Ley General de Educación zena, 70ean, ba, onartu egin zena, ba, bueno, modernizatu egin zuen guztiz emeko irakaskuntza. Yo soy Raquel. He venido a la escuela de Areeta empecé a venir a la escuela de Areeta desde muy pequeñita y acabé en la escuela aquí mis estudios, estudios primarios. Y soy amatxu de tres niños que empezaron en la escuela de Areeta. La mayor no hizo escuela porque entonces no se daba, y las otras dos iniciamos los movimientos para que el euskera se instalaría en Areeta. Entonces estuvimos peleando, peleamos mucho, pero al final se consiguió lo que se quería, a pesar de la oposición de muchos, muchos, muchos padres y de muchos, muchos problemas. Nik kontatu behar dut, 1981ean, Aretara etorri nintzen, ni sartu nintzen Alpitxu ikastolan. Claro, horretarako pixka bat kokatu behar gara. Momentu hartan, bazegoen Aretan, Rosalía de Castro zen preeskolar, lehen deitzen zen preeskolar, eta gero zegoen Fabian Legorburu EGB zena. Orduan, bestaldetik, guraso talde batek sortu zuen Alpitxu ikastola. Ni etorri nintzenean bazegoen. Orduan, Alpitxu ikastolak hartzen zituen ikasleak 2 eta 3 urtetan. Porque, claro, jakin behar dugu urte horietan umeak eskolaratzen zirela 4 urterekin. Había muchas reuniones, pero claro, asamblea de donde nos juntábamos los padres que estábamos a favor y los que estaban en contra. Y eso ya fue una vez. Pero eso ya fue una vez de que De que se fusionó. De que se fusionó. No, antes de Antes, hasta Antes de fusionarse. Luego ya se fusionaron las dos porque no había más remedio, no podía haber. Había dos asociaciones de padres, se fundaron. Alpitxu y Y Fabián Lagurburu. Pero claro, luego seguía que resulta que, claro, a medida que íbamos avanzando en clases, tampoco había no podía haber No había niños para no había niños para esto. Entonces se fundaron, se fundó, se unió todo, pero ya después de mucha lucha, Después de mucha lucha. Eta gero beste aldetik ere, eskolan zegoen guraso elkarte bat, eta guraso elkarte horretan bazeuden ere guraso zoragarriak. Jende gehiena gainera, pues hori kanpotik etorritakoa, baina nolabait, sustatu nahi zutela euskararen oinarria eskolan ere. Bueno, orduan guraso hauek, nahi zutena zen, guraso talde honek, Alpitxukoek, nahi zutena zen, euskera eskolan sartzea. Porque claro, bestela ez zen bermatzen euskararen ezagutza eta erabilpena. Orduan horretarako, pues hasi ziren harremanatzen guraso elkartekoarekin, gero, claro, ikastolak zeuden federazio baten barruan, eta horiek ere delegaritzarekin hasi ziren, pues, harremanatzen nolabait posible egiteko fusio hori. Gainera, claro, gaude 81ean, Franco hil berri, egoera ez da gaur egunean bezala, euskera sustatzea ez zen bat ere erreza. Orduan hasi ziren, pues, holako bilerak egiten, gainera justo haur hezkuntzako Mari Carmen eta Nieves erabat ados, guk egin genuen talde sendo bat haur hezkuntzan, eta orduan hasi zen planteatzen. No, no estábamos pidiendo nada raro, solamente estábamos pidiendo que se implantaría el euskera aquí, pero no sé, se empezó a divulgar que pensaban que les iban a dar a los niños de cursos superiores, que les iban a meter también todo en euskera, y eso no era cierto. Y se lo explicabas a la gente y no había forma. No, no, es que les van a meter euskera a todos, no. Les van a meter solamente a los niños que entren, no a los otros, eso sigue en su curso. Les van a meter a los pequeñitos para que empiecen. Pero claro, ahí había mucho. Ellos decían que era todo política y yo creo que no era política. No. No, Era porque que allá queríamos que nuestros hijos aprendiesen euskera, Solamente que queríamos no habíamos podido solamente pedíamos eso. Arabako lehenengo B eredua Aretan sortu zela. Claro, gu sortu genuenean hori ez zegoen ezer euskeraz. Geneukan bakarra zen txalo pintxalo. Ni jubilatu nintzenean Latiorron esan nuen, egindako material guztia utziko dut, baina txalo pintxalo eta Imanol Urbietaren liburuak eramango ditut. Eta gero ere hasi ginen eskolan ospatzen, pues, jai ezberdinak. Ospatu genuen lehenengo Olentzero, eskolan, egin genuen txokolatea gurasoekin, gero beti geneukan gurasoen laguntza edo zein gauzetarako. Ospatu genuen korrika, Korrika bi, 2022an, izan zen, bigarren korrika, maiatzean, eta hirugarren korrika 83an. Orain korrika egiten da 2 urteri behin, baina lehen urtero. Orduan, claro, nola dana zegoen Laudion zentralizatuta, hartu genituen umea furgoneta batean eta eraman genituen Laudiora korrikan parte hartzen. Egin genituen petoak kartulinekin, bueno, kriston ilusioa, claro, batzutan pentsatu, batzut erabat kontra geneukan. Baina benga, gu benga, pues ez duena nahi geldi dadila, baina gu umeekin furgonetaz eta hori. Gainera beti saiatzen ginen, pues hori, sustatzen hori, no? Gero egin genuen, lehenengo, egin genituen lehenengo barnetegiak. Eta barnetegiak ziren 10 eguneko barnetegiak. Hona hurbildu nintzen, ikastetxe honetara, orduan ikastetxea zelako, 84an, eta egon nintzen 5 urtez, 89ra arte. Etorri nintzenean, niri iruditu zitzaidan eskola moñoñoa zala, eskola, bueno, txikitxu bat, familiarra, baina oso bi lerro zituen eta oso ondo zegoen. Baina bazeukan ezaugarri oso oso berezia ordu hartan. Lerro bat A eredukoa zan, ereduak ezarrita zeuden, ez Adriano etorri zen garaian bezala, hori etorri zan ley de normalización del euskeraren ondorioz, eta lerro bat zen A eredukoa, eta beste lerro bat B eredukoa, baina B ereduko hori zen esperimentala. Garai hartan, Eusko Jaurlaritzak edo Hezkuntza Sailak erabaki zuelako B eredua ez dugu hitz egiten D-ez, D-ez amets bat zen orduan. B eredua ezartzea 7 eskolatan modu piloto batean, modu esperimental batean, eta Araban jarri zituen 7 eskola Izarran, Valdegoian, Errioxan, ez dugu gogoratzen, eta bat hemen zen. Eta neri egokitu zitzaidan hirugarren mailan hartzea gela hori. Beraz, guretzat zan benetako erronka bat. Erronka bat zen demostratzea B eredua balio zuela, edo balio behar zuela, umeak euskalduntzeko. Orain kontatzen dugu gure ikuspegitik D eredua guztiz unibertsala denean, eta gauza sozialki ere onartuta dagoenean, ikusten dugu oso modu naturalean, baina orduan zan benetan iraultza. Iraultza zan. B eredua orduan zan lectoescritura gaztelaniaz, matematika gaztelaniaz. Beraz, euskeraz ematen zen bakarrik euskera bera eta gizarte eta natura. Oso ordu gutxi. Eta ordu gutxi horiekin euskaldundu behar zenituen hor zenituen umeak. B eredua hasi zen orduan istilu askorekin eta oposizio sozial handiarekin. Eta ni hona etorri nintzenean bi guraso elkarte zeuden. A ereduaren aldeko guraso elkartea eta B ereduen aldeko guraso elkartea. Eta beraien artean kriston iskanbiak eta istiluak zeuden. Eskolako ikasle ohia izan naiz, nire alaba eta semea eskola honetan ikasi dute ere bai, nire gurasoak eta nire aitite eskola honetan ikasen zuen ere bai, eta B ereduko bigarren belaunaldia izan nintzen, euskaraz, nahiz eta B eredua izan, euskara oso importantea izan zen, eredu horretan, eta eskolatik atera ginen izugarrizko nibelarekin, euskarazko nibelarekin, bai. Ba, gu hasi ginenean B eredua izan da, esperimentu bezala hartu ziguten. Eta garrantzitsuena izan zen, eramaten zigutela leku guztietara. 15 eguneko barnetegi batera 4 urterekin, gero beste barnetegi batera, hirugarren mailan geudenean gutxi gora behera Manolo etorri zen. Hasi zen gurekin, abestiak erakusten, eta hori da nik gogoratzen dudana, igual beste gauza gehiago erakusten zigun, ezta? Bai, hombre, seguru, bai, gitarra, bai. Eta beti egoten ginen bigarren belaunaldi hauekin, osea, ginen bi adin desberdinetakoak, baina beti elkarrekin. Bai. Leku guztietara elkarrekin. Joan bai. Bai. Eta hori izan zen gure bizitza, hori, libururik gabe, beti apunteak, fitxak, Fitxak, fitxak ere. Eta lehenengo liburua ikusi nuen 7. mailan, Arakatzen gogoratzen dut primera. Liburu batzuk idatzi genituen Erein editorialarekin. Beira. Beitu. Beira. 80. hamarkadan, lehenengo bai, euskeraz, 84an, no, 84an sortu egin zen lehenengoa, naturari buruzkoa. Natura, osea, gure, nire herria, Arakatxen edo Arakadan. Eginda metodologikoki oso klasikoak eta euskaldunentzat pentsatuta, baina B ereduko umeentzat egokitu egin behar ziren. B ereduko umeak ez zeukaten nahi beste maila. Eta bueno, fitxak eta aurrekoan egon nintzen, bueno, hau kontatzea ere. Ez, bai, nire karpetak ikusten eta kuxin bat gauza egin genituen, ez, umeak motibatzeko eta umeak esateko. Claro. Eta zenbat irtera egin genituen normalean egiten ez zirenak, ez? Bueno, eske euskara asuntoa dela eta nik uste dut hortik sortu zela, ba, ez dakit, kontzientzia bat, eta dana zen horren inguruan, osea, Egia da klase txikian ginela, eta bai, hori ere estuagoa zen. Oso estua, eta eraman dugula ni nire klaseko lagunak dira nire lagunak, ba, orain. Nire eta harremana, nahiz eta egunero ez ikusi, harremana badaukagu oraindik. Eta hori ere, ba, jaso dugu gure gurasoengatik, borroka hartzen duzunean elkarrekin, ba, eramaten zaitu beste, hainbeste denbora egon gara barnetegietan, txangoetan, klaseetan, eraman dugula, ezagutzen dugula elkar, begiratzearekin bakarrik. Nik uste ere, azkenean eskola izan dela gure kultura eta gure sustraiak zabaltzeko modu bat. Badago jende agian etxean, nik, eskola etorri nintzen euskara ja ikasita, ze etxean egiten genuen euskara, baina familia askok ez zekiten. Eta eskola zen, ba, guzti hori, ba, ahaldun egin duena, ez? Euskara ikastea, Bai, euskal kultura nik esan dut, osea, izugarrizko zortea izan dugula, ze hori txikita, osea, izan zen hona sartzea eta euskaraz, bota, venga, ba, ta, osea, eske Zuk gogoratzen duzu hori, ez zen Bai. euskaraz eta Bai, eske, jo, gainera, kontatzen dudan gauza bat da, ze eske oso aberatsak izan gara, ze eske nik ikusten dut orain, helduagoak, hasten direla euskaraz hitz egiten eta, osea, zaila Ze zaila den Bai, ikastea. eta nik, osea, beti esaten dut, osea, oso aberatsak izan gara, oso zorte ona izan dugu, hori ze izan zen sartzea, jo, eta ni gogoratzen naiz, osea, ez, osea, ateetatik sartu ta euskaraz, hori bai, ateetatik atara ta gaztelaniaz. Baina hemen zen dana euskaraz. A ber, klasean, ba hori gu B ereduan geunden, matematikak uste dut gaztelaniaz zirela. Bai, erderaz, mate eta gaztelania. Eta Baina beste gehiago euskaraz egiten genuen, eta, bai. Baina dana, eske gero gure artean, osea, maisuekin, andereño, osea, dana zen euskaraz, dana. Eta, pff. Eta hori da, ba, nik uste dut berdinak egiten gaituela, ez? Egoera ezberdinetik gatozenak, ni euskaldun familia batean jaioa, beste batzuk ez, baina eskola publikoak hori egiten du, guztiak berdinak garela, ez? Eta guztioi aukera berdina ematen digula. Hori da harro egoteko gauza bat. 100 urte eta gero, ba, hemen jarraitzen duela eskolak, gu izan garela horren parte, eh? Eta gure alea ere hemen dagoela. Hori da. Ez? Ba, bai. Eta hori guztia elkartuta eta guztia, pues, euskal eskola, pues, lortzen duela, ba, familia bat izatea. Hori da. Eta bueno, ba, erronka hori hor atera zan, egon nintzen hirugarren mailatik zazpigarrenera, eta milagroski, ba, umeak euskaldundu ziren, eta gaur egun beraiekin ditudan harreman guztiak euskaraz izaten dira, beraz, bueno, hau pasu, ez? Benetan Areta eredua izan da, ez bakarrik hemen ikuste dut Euskal Herri mailan hau zabaldu behar da. Eta bueno, hori esatea baino, bueno, esango nuke mila gauza, baina eskerrak eman behar diet hori. Euskararen hazia, beraiek, erein zuten, batzu ja oso nagusia dira, eta beste batzuk hil egin dira, baina benetan hien familia oso harro egon behar da, beraiek egindako lanarekin. Mila esker guztiei. Hola chicas, ¿qué tal? ¿Cuánto tiempo hace que no nos vemos además aquí en el AMPA? Aquí, aquí. Qué bien lo hemos pasado, ¿verdad? Y cuántas cosas hemos Y cuánto conseguido. hemos trabajado. Eso es, sí. ¿Os acordáis del día que vinieron aquí los peques y nos dijeron para participar del AMPA? Sí, es verdad. Y al principio nos costó un poco, ¿eh? Decíamos, ay madre, a ver si vamos a saber, ¿no? Pero bueno, nos implicamos muchísimo, vimos que era una necesidad para los hijos, hijas. Sí. La dirección nos lo puso La dirección nos lo puso muy Nos animó fácil, mogollón. nos animó y colaboró siempre, es verdad. Sí. Y hicimos muchísimas cosas, ¿eh? Pues sí, Qué orgullosa. empezando. Por conseguir esta aula también. También sí es verdad que no había un aula propiamente dicha. Se consiguió el comedor, que hacía falta. Sí. Todo lo que conllevó eso, madre mía. Sí, el comedor fue una odisea. Cuenta, Itzi, cuenta, cuenta. Eso es interesante. Fue una Pasamos muy odisea. bien, Ahí, sí. bueno, nos dijo Blanca, la directora, los padres aquí tenéis todo el poder y tenéis que ir adelante con ello. Entonces, bueno, pues concertamos una entrevista con el consejero de Educación en Vitoria. Ahí fuimos las tres. Y bueno, lo peleamos, se lo pusimos duro y salimos contentas. Me llamo Blanca, he estado trabajando en esta escuela durante aproximadamente 30 años. Me nombraron directora en el año 1995 y he ejercido como tal durante 23 años. Cuando entré de directora me encontré con una escuela muy deteriorada, con unas instalaciones muy obsoletas y mal mantenidas. El mantenimiento casi era escaso. Las instalaciones estaban deficitarias y no había servicios. No había aula de 2 años, no había jantoki, no había aula de estudio. Entonces, cuando vi la situación, pensé, si queremos que la escuela superviva, hay que dotarla de buenos servicios, de buenas instalaciones y de buenos servicios. Tiene que tener un jantoki, tiene que tener una aula de 2 años, tiene que tener estudios y las instalaciones tienen que ser dignas. Y bueno, en eso ocupamos, aparte de la parte pedagógica, pusimos mucho empeño en esta parte. Y gracias a la colaboración de las familias, de las asociaciones de padre, que siempre han estado ahí para lo que necesitáramos, siempre nos han llevado de las manos y no teníamos más que decir necesitamos esto para que ellas estuvieran ahí al pie del cañón para ayudarnos. En un colegio que encuentras, digamos, hecho un desastre, que a un colegio que has dejado ordenado. Es decir, ordenado en todo. No, claro, el contacto profesores, padres y asociación eran casi casi nulo inicialmente cuando nosotros cogimos, casi casi nulo. Y acordaros también que pintasteis el aula de a los peques de 2 años, que fue nada, nada. Eso es. Que ahí está el edificio de arriba poníamos un proyector con los cuentos de nuestros hijos, hijas, y poníamos el proyector ahí a la pared, subidas ahí una escalera, pintando, hicimos las cortinas. Hicimos las cortinas para todo, Todo el para grupo, que les daba todo el sol a la tarde, que se quedaban medio dormidos ahí con todo el calorazo. Hicimos cortinas. Nos trajimos las máquinas de coser y cosíamos todas las tardes. Y siempre que se pedía ayuda, siempre había Siempre, por parte de lo mismo de dirección, que de padres, madres, todo el mundo colaboraba, es verdad. Vale, yo siempre he pensado que los colegios no son solamente un centro académico, son centros de formación, de una formación integral. Para una formación integral es necesario que los padres y madres estemos implicados en el recorrido y en esa trayectoria de nuestros hijos. Por eso, cuando yo entré aquí, lo primero que me encontré fue unos brazos abiertos, una acogida muy buena y unas ganas de trabajar en conjunto. Las familias acompañaban y, desde luego, desde dirección del centro fue una experiencia muy buena. Y luego, curiosamente, la asociación incluso tenía, en el claustro de profesores, había reuniones con los claustro de profesores muchos días, muchos, no semanalmente, pero al menos 2 veces por lo menos sí. Y luego también ya han llegado, empezando mal, toda la historia esta, empezando muy mal a llegar a tener unos contactos muy importantes con ellos. Jugábamos al fulbito con los profesores, con los padres de aquel tiempo, que éramos bastante jóvenes, entonces ahora ya no somos bastante usados, pero bueno. Pero jugábamos con los profesores, los profesores de quinto, digo, los alumnos de octavo ya jugaban con nosotros, y aquí el patio este era a los domingos a la mañana, cuando salían a la misa de 12, aquí había, joder, padres con alumnos y profesores ahí. Venían los profesores los domingos a la mañana a jugar aquí. Y eso es una cosa importante. Esas son cosas que ya has conseguido una dinámica, profesor, alumnado y padres, pues todos a una. Y eso es lo que creo que es la vía más importante que una sociedad debe hacer. Fue una etapa muy bonita. Yo la recuerdo como muy bonita, muy colaboradora, porque luego había carnavales, hacíamos festejos, se preparaban tablos, nos vestíamos de Con nuestros trajes y tal, los chicos se lo pasaron genial. Hicimos concurso gastronómico. Concursos gastronómicos. Hicimos la mascota del cole. Ah, hicimos la mascota, sí, es verdad. Se decidió hacer una mascota y era pues una camiseta blanca con un muñequito que no me acuerdo ya cómo se llama tampoco. Para los 75 igual, ¿no? Igual fue para los 75 años. Ah, Momo, sí, es verdad que hicimos, sí. Años. Estuvo bien. Hemos hecho salidas, padres, hijos también a Chillida Leku, a Por Aventura, a la RUM, no sé si recuerdo más, es que hace muchos años, ¿eh? Y hemos estado. Y ahora, bueno, ahora va euskaraz y... Sí. Hacíamos también, sacábamos un poco de dinerito con las cestas de Navidad. También, que que pedíamos el a que sí. hicimos, bueno, fue tremendo, colaboró todas las empresas, tiendas. Íbamos pidiendo tienda por tienda y todo el mundo nos daba algo para las cestas. Y bueno, fue una etapa muy bonita. Y ya el colegio, fíjate qué años tiene. Ya. Madre mía. También pienso que la escuela es del pueblo. Y tiene que haber una convivencia y tiene que estar abierta al pueblo y tiene que haber una convivencia entre la escuela y el pueblo, porque ambos se enriquecen. Y de hecho, bueno, pues pensábamos muchas veces, jo, aquí tenemos unas instalaciones que están muy bien y que el pueblo lo necesita. Patios, una sala de estudio, y bueno, pues eso también lo hicimos gracias a la colaboración de los padres. Quiero acabar esta conversación diciendo que agradeciendo a todo el mundo, al claustro de profesores, pero por supuesto a las asociaciones de padres, porque sin ellas estos logros no hubieran sido posibles. En mi forma de pensar, creo que la escuela pública es formadora de ciudadanos. Si queremos una sociedad más justa y un bien común, es necesario que nuestros chavales estén en estos centros. Creo que hay que cuidarla y que hay que mimar a la escuela pública. Y luego, bueno, no quería acabar sin decir que, bueno, para mí la escuela de Areeta me abrió los brazos, me enseñó muchas cosas, a pesar de que yo era una persona adulta, me acompañó durante mucho tiempo y mucho recorrido, y también me permitió, como escuela de pueblo, como escuela pequeña, me permitió integrarme en Areeta. Y eso ha hecho que a día de hoy yo sea la persona que soy. Entonces lo único que puedo hacer es agradecer a la escuela de Areeta, eskerrik asko Areetako eskola. Me dijo, algún día le he ayudado yo y tal, y dice, pero bueno, Elia, que yo me voy a jubilar ya al año que viene. Tenía el marido trabajando en Villosa. Se jubila Vicente y yo también. Pero te puedo decir que en aquellos años, aquella mujer, y bueno, yo tampoco, ni tenía seguro, ni tenía nada de nada. Y cuando me convenció, yo dije, ¿y por qué no? Si había dos o tres clases, pues estoy por ahí, me voy luego con los niños de la mano y vengo pa' aquí. Y así empecé yo a trabajar, y he empezado a trabajar y he sido, pues te puedo decir que han sido unos de los años casi, casi más felices de mi vida, porque me pasaba la vida cantando. Te lo puede decir mi propia hija. Yo entraba en el colegio cantando y salía cantando, y iba, pues como si no era suficiente, pues si no había hecho mi casa, no sé si la quedaría bien. Pero yo te aseguro que el colegio estaba siempre como una patena. Pues llevo muchos años trabajando, porque ya son 30 y pico, y es como una familia grande. Ves los niños de pequeños que si tienes ganas de que te den cariño, es ahí donde tienes que ir, a infantil. Son todos achuchables y además hay algunos que no, pero enseguida vienen, te dan un abrazo, no sé qué. Luego los ves crecer y cuando están en sexto no te conocen. Pero sí es verdad que son muchos años, a veces lo pasas mal porque hay mucha gente con la que has estado y que se marchan y igual alguno lo vuelves a ver, pero lo normal es que no los vuelvas a ver nunca más. Y yo siempre digo eso, que es una familia grande y para mí estoy muy a gusto. La verdad es que hay veces que cuando me quejo porque no me puedo jubilar todavía, digo, si el día que te jubiles lo vas a pasar mal. Porque es verdad. Soy Isa, trabajo en el office del comedor de Areeta y llevo aquí desde que se ha inaugurado. Se inauguró en el curso 1999-2000. Empezamos con muy poquitos niños, éramos 40 o así, y hemos llegado hasta casi 100, que hemos tenido la necesidad de hacer dos turnos y bueno, y creo que es un comedor muy familiar al cual le tengo muchísimo cariño y espero que todos los padres vean que esto es un servicio muy importante en el colegio y que continúe, que luchen por ello, por el colegio, por el comedor y por todo. Yo empecé a trabajar aquí en el 82. Salieron dos plazas de conserje, una en La Muza y otra en Areeta. Entonces me presenté y yo saqué la plaza y tuve opción a elegir porque saqué el primero y entonces elegí Areeta, lógicamente. Y eso. Y he estado pues 37 años o así aquí, trabajando aquí en la escuela. Bueno, nik aurten bete ditut 9 urte lanean, egiten lanean ari naizen 10. ikasturtea izango litzateke aurtengo hau. Eta bueno, nolabait, Koldori lekukoa hartu nion. Hasiera baten izan zen behin behinean, bera gaixorik zegoelako, bajan zegoelako, eta gero ja behin betiko erretreta hartu zuenean, ba, bueno, ja hemen finko geratu nintzen, finko. Lanpostua sortu arte behintzat, hau da nere lanpostua, ni udal brigadatik nator, eta ba, hori zela eta hemen amaitu nuen. Berak aipatu du apurtxo bat, bere garaiko zera betekizunak, funtzioak, lan funtzioak eta bestelakoak ziren, eta hor ere sartu beharko zen ere, eskolan bizitzearen derrigortasuna. Nere kasuan, ia sartu nintzenean, ez zen beharrezkoa, atezainak, ez zuen, zera, beharrezkoa hemen bizitzea, eta hori, bueno, azken batean, familia, erabaki baten ondorioz, erabaki nuen, hemen ez bizitzea. Eta bueno, orain ikusten duzuena da, eta gero Koldok hori hobeto azalduko duen moduan, zen lehengo, Koldo eta bere familiaren, bizitokia, eta eskolak zuzendaritzak ikusika hau ez zala, etxe bizitza moduan erabiliko, pues, erabaki zuen bestelako erabilera bat. Eskola bazuen, behar bat zala ganorazko, psikogela bat egitearena, eta bueno, Eusko Jaurlaritzara delegaritzan, hizkuntza delegaritzan, eskaera eskatu, onartua, eta uste dut oker ez banago pandemia garai hortan egin zen, eta bueno, itxura baten nahiko, gela, txukuna, ez da? Bueno, pues, Areeta yo creo que, pues eso, que siempre hemos tenido un muy buen ambiente, siempre nos hemos llevado de maravilla con los aitas, los críos, con todo. No sé, se ha notado ahí cuando, en todo. No sé, la verdad que da gusto, pues eso, estar con la gente y sobre todo la armonía, la buena para hacer cosas, para, pues eso, ahí con el modelo B, con todo, pues siempre ha habido buena ganas de tirar para adelante y en ese sentido somos un poco igual diferentes a otros centros del audio. No, igual, no sé, yo creo que no ha habido tanta unión como hemos tenido aquí. Y eso sigue, yo lo veo que sigue ahora pues a tope. Y cada vez más. Que eso es lo bueno para todo, que funcione bien la cosa. Bueno, komentatu izan du apurtxo bat, Aretak, nolabait, herri izaera edukitzeak, ba, laguntzen duela, eskola, indarrean egoten, eskola komunitate hori, indarrean, mantentzen, ez? Komentatzen genuen ere, duela ez asko, zera, 2 urteko gela arazo, arriskuan egon dala, datu, demografikoak ez direla bat ere baikorrak, eskola txiki bat, mantentzeari begira, eta horrexegatik, herri izaera horrek, betidanik Aretak izan duen herri izaera horrek, komunitate, sentimendu hori klabea da, nolabait, eskolaren etorkizunari begira. Bota nizuen, ez, datuek zera, kontrakoa ere erakusten badigute, esperantzarako, nolabait, zirrikiturik badago alde horretatik, Areta herriaren komunitate sentimenduan dago. Orain dela urte batzuk, 2 urte, aita moduan bizi nuen 2 urteko Belaren itzieraren nahi hori. Eta, bueno, izan ziren momentu gogorrak, eta orain esan dezakegu bukaera polit batekin. Gu egun batean jaso genuen dei bat, esanez, 2 urteko, hurrengo 2 urteko, osea, hurrengo urteko 2 urteko gela, ez zela egongo. Eta guk gure semea geneukan matrikulatuta bertan, ez genuelako, osea, ez genuelako beste aukerarik non matrikulatu, umea Aretakoa izanik, uste genuelako Areta izan behar zela lekua non umea matrikulatu. Orduan gure plan guztiak kolokan jarri ziren dei horrekin. Baina bueno, ez ginen geldi geratu eta IGE taldearekin hasi ginen hitz egiten, zinegotzi batzuekin, herriarekin eta herriko eragile askorekin, eta bueno, hortik sortu zen borroka gogor bat. SOS Aretako eskola zeukan izena, borroka horrek edo horren atzean hasi ginen lanean, eta bai herriaren, laguntza asko ikusi genuen, nik uste dut herriak ulertu zuelako horrek Aretaren kontrako, saiakera bat zela edo, ze ikusten genuen 2 urteko gela itxi ezkero Aretako herri eskolak, itxi ahal zela hemetik urte batzuetara, eta horrek suposatzen duena herrian, eskola bat ez badago, familiak ez datoz eskolara, familiak ez badaude, herria edo orain ezagutzen dugun herria ezagutzen dugun moduan, ez zela jarraituko. Lortu genuen 2 urteko gela existea, baina horrek bai ez duena bermatzen da hemetik aurrera ez dela itxiko 2 urteko gela. Osea, bermatu ziguna da hurrengo urtean egongo zela, eta bueno, ikusten gaude, bai ja daramagula 2 urte, 2 urteko gela dagoela, baina claro, ez digu bermatzen hemendik aurrera be 2 urteko gela egongo den, eta gauzak ikusita dagoen eta publikoarekin, nola dabilen asuntoa ikusita, arrisku hori daukagu, Aretan seguraski beti izango dugula, ze, matrikula eskasa edo, bueno, segun eta urteak, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina bueno, arazo hori izango dugu Areta eta eskola txiki askok arazo horrekin biziko gara, baina bueno, eskola txikiak ematen digun gauza txar bat hori da, baina bueno, gauza asko be ematen dizkigu eta horregatik oso gustora gaude eskola honekin, eskola honetan lan egiten den moduarekin, eta. Eta eskola honek oso familiarra dela eta oso gertukoa, guztiona eta guztion artean egiten dugula. Eta horrekin jarraituko dugu borrokan hemendik beste ehun urtera arte. Bueno, Txetxu Urkijo naiz, Areta Herri Eskolako zuzendaria, istripuz, izendatua eta behartua, baina bueno, ilusio handiarekin, eta heziketa fisikoko irakaslea, eta nirekin badago. Ni Leire Gorostizaga naiz, eta lehen hezkuntzako irakaslea, eta bueno, badaramatzat, bat, bi, hiru, lau urte, uste dut, 4 urte idazkari moduan be bai. Bale? Bai, eskolan, ez dakit, gure ibilbidea, ba, biok daukagu apurtxu bat, antzekoa, ez? Leire, porque egin ginen duela denbora nahikotxo, eta gero itzuli egin gara, zu ni bai apurtxu bat arinago, baina nik garai hartan ezagutu nuena izan zen, egoera oso desberdina zela. Aretan jende gutxi bizi zen, ume gutxi zeuden, eta bueno, pues Areta baditu nolakotasun batzuk oso markatuta daudenak eta oso positiboak direnak, batez ere, herri izatearen sentimendu hori oso errotuta dagoela, baina beste alde batetik eskola elikatzen da auzoaz, eta garai hartan gogoratzen naiz, ba, klaseak zeudela zikloka. Erronka bat izan zen, niretzako behintzat. Orain etorri nintzen heziketa fisikoko irakasle bezala, pues, pentsatuz, ba, espezialista izango nintzela eta bar. Da, claro, ordutegia bete egin behar zen, eta noski, heziketa fisikoko klaseekin ez zen betetzen ordutegiaren herena ere ez. Orduan, egon nintzen tutore, baina gainera tutore ziklo batena. Osea, berean bazeuden hirugarren eta laugarren mailako umeak, landu behar zenuen beraiekin, ba, maila desberdinetan, baina erronka izan zenez, ba, bueno, hasiera baten erronka guztiak bezala, ez, ez dakit, ba, gaindituko dut, lortuko dut, ondo egingo dut, zalantza horiekin guztiekin, baina oso aberasgarria izan zen niretzako. Nik asko ikasi nuen ikasturte hartan, eta eskola honi zor diot bertan ikasi nuena. Eta gero bueltan, pues bueltatu nintzen duela 3 ikasturte, eta bueltatu nintzen, ba, bueno, ba, aurkitu nuen oso eskola desberdina. Ze bazen, ja maila guztietan, ikasleak zeuden, urte hartan izan nintzen espezialista. Osatu behar izan nuen beste gauza batzuekin, eskola agenda 2030 eta halako gauzekin, baina ja nire lanean oso zentratuta. Eta kriston ilusioa, niretzako izan zen opari bat, ikasturte hura, bukaera kenduta. Ze bukaera heldu zenean, bueno, pues, zuzendaritzan, aldaketa egon behar zen, inor ez zegoen prest, eta pues, hor bizi izan nuen oso une zaila, egia esateko, porque bat-batean enteratu nintzen egun batetik bestera, hurrengo ikasturtean zuzendari izan behar nintzela, ez nuen ondo ezagutzen ikastetxea, ez nuen ondo ezagutzen, ez nituen ondo ezagutzen familiak, ezta, lankideak ere, eta hor nik, ez dakit inoiz esan dizudan, baina zor dizut kristona, porque zu prest egon zinen zuzendaritza taldean jarraitzeko, ze zu bazeunden aurreko zuzendaritza taldean, eta horrek niri kriston lasaitua eman zidan. Eta, bueno, pues aurrean, zer esango dizu zuri, ederto ondo dakizi, nolako erronkak ditugun une honetan, ikastetxean, ez? Ba, nahi ditugulako hainbat gauza aldatu, presioak leku guztietatik, baina jo, ni oso oso ilusionatuta nago. Eta batez ere, ze niretako hori guztiz garrantzitsua zen, atzean talde bat daukadala sentitzen dudan. Eta hori da, eskertu behar dizudana zuri eta Oihaneri, porque benetan, kriston, nire ustez kriston lan ari gara egiten. Eta ari naiz enrollatzen eta ez dakit, ez nahi dut. Bai, ez, ja, bai, ez, ba, bueno, ba, oso ondo. 2009an hemen egon nintzen eta zerbaitek engantzatu ninduen, nei gustatu zitzaidan eskola, eskola txikia zelako, herri izaera zeukalako, eta bueno, beste barik urte bat izan zen, eta gero zuk hor ezin duzu aukeratu, baizik eta sistemak bideratzen zaitu hortik, eh? Orduan, bueno, pues hor egon nintzen hainbat urte, eta gero beti aukera neukanean hurbiltzeko, ba beti neukan Areta Herri Eskola buruan, ezta? Eta orduan ba hori bueltatu nintzen. Eta gero konturatu naiz niri gauza asko engantzatu didatela, ez da, baina bereziki da eskolan bizitzen den aniztasuna. Bai, ze aukera bat da, agian beste inon ez daukazu aukera hori bizitzeko. Bale, orduan oso aberasgarria da bai ikasleentzat nire ustez bizipen hori izatea, eta gero guretzat pertsona bezala, irakasle bezala, nahi duzun bezala, ba, guretzat ere hori anitza izateak horrek ematen dizun guztia, ba oso aberasgarria da. Orduan, bueno, pues hori. Eta gero horretaz gain, ba hori, eskolan ba, gaude aldaketa prozesu batean, eta pues, ez dakit, ni batzutan esaten dut, no sé si nos va la marcha edo zer, bai. Aldaketan, pues lan egin behar da, ez dakit, lan egin behar da, ez da erraza, ez? Eta horretan gaude. Eta bueno, Etxetxuk esan du talde bat daukala atzetik, eta nik uste dut, ba, azken urte hauetan daukagula oso gidari ona, aldaketa horri aurre egiteko, orduan, pues, hori da. Ni Marije naiz, hemengoa naiz, Aretakoa, hemen jaio nintzen. Eskola honetan ikasi nuen, eta gero, bueno, 24 urte bizi nintzen hemen, alde egin nuen, eta berriro 2005ean, uste dut, Gorkarekin batera, bueltatu nintzen eskolara, eta hemen egon naiz lanean 19 urte, jubilatu arte. Ni ilusio handiz, bueltatu nintzen eskolara, hartu nuenean plaza, osea, behin betiko plaza hartu nuen hemen, eta niretzat sorpresa bat izan zen, ez nuen espero Areta hartzea, eta oso pozik etorri nintzen. Bueltatu nintzen eta hemen aurkitu nituen lagun batzuk ere, eta umeak ziren, ba, nire lagunen ilobak gehienak. Eta bueno, ezagutzen nituen familiak eta orduan niretzako oso erreza izan zen. Nire familia ere hemen bizi zen, egunero joaten nintzen gurasoen etxera bazkaltzera, eta bueno, pues oso gustora egon naiz beti. Beti, betidanik. Eta hasiera hasieratik pentsatu nuen hemen jubilatuko nintzela. Eta horrela izan da. Hemen izan ditut lankide pilo, eta, bueno, nahiko gustora egon naiz. Boladak egon dira, batzutan, hori, jende berria etortzen zen, ia plantilla gehiena berria, baina beste batzuetan, ba, bueno, egin ditugu taldeak, eta niri talde lana gustatzen zait, bakarkako lana baino askoz gehiago. Orduan hemen ibili gara, ba, bueno, taldean lanean, eta Aretako umeak gainera, pues hori, jatorrak dira, osea, herrikoak dira, eta niri hori gustatzen zait, osea, ni beti aukeratu dut, posible izan denean, beti aukeratu ditut eskola txikiak, beti. Orduan, pues Areta eskola txikia da, niri ez zait inporta gainera, bueno, pentsatzen dut, aberasgarriagoa dela, ba, adin ezberdinekin lan egitea, eta askotan tokatu zaigu horrela lan egitea, eta super gustora. Familiak ere asko inplikatzen dira, eskola txikietan, eta hori oso lagungarria da. Orduan, ba, ni oso oso gustora egon naiz. Uste dut irakasle izan nahi dudala, azkenean ni hemen egon nintzenean, nabaritu nuen irakasleak zirela bigarren familia bat, hemen guraso batzuk izango banitu bezala, eta laguntzeko beti prest zeudela, zerbait arazoren bat baldin bazenuen hor zeudela laguntzeko, eta nik uste etorkizun bat eraikitzeko eta gizarte hau aldatu nahi baldin badugu, aldaketa hori hezkuntzan hasten dela, eta, ez dakit, gazteak garenean, ba, irakasleok haurrengan dute, o dira erreferentena oso handiak, gurasoez aparte. Orduan nik uste hori, eta hortaz aparte, ba ez dakit, eskolan egotea eta irakasle egotea, ba, haurrak, ez dakit, balore batzutan edo balore batzuk transmititzeko, uste dut garrantzitsua dela. Aretako eskola txikia da, hori argi dago. Eta bitxia da urteak pasa ahala, nola, eskola txiki batean hasi izana,. Influentzia eduki izan duen. Hasiera batean, gela honetatik hasita egin genituen lagunak, urteak pasa ahala, lagunak dira oraindik talde txiki hori, gure adinekoa, urte bat gutxiago, urte bat gehiago, taldea mantendu egin da, agian beste toki batzuetan klaseak, klase gehiago, jende desberdin gehiago, erlazio hauek sortatzea ez da hain erreza. Eta, ba hori, urteak pasatzen dira, baino lortutako esentzia mantentzen da. Bueno, y tenemos que resaltar que lo mejor de todo esto ha sido que en Parvulitos ya nos juntamos 5 amigas y a día de hoy, después de que han pasado unos cuantos años... Sí, no vamos a decir cuántos, por favor. Seguimos siendo amigas y siempre quedamos en fiesta de Areeta. La única que vive aquí es ella. Yo, Areta, ra, ra, ra. Pero vamos, el resto, aunque vivamos fuera de aquí, todas decimos siempre que somos de Areeta. Es que el que es de Areeta y no es de ningún sitio más. Y eso, que seguimos siendo amigas, muy buenas amigas, por cierto. Luego también, porque es la verdad que los primeros años pues sí que fueron duros y tal, pero yo creo que era por el tipo de régimen que había en aquella época y toda esa historia que al final... Pero luego una vez que ya empiezas a evolucionar y a ver, la verdad que lo pasamos súper bien, sobre todo a partir de sexto, bien. Pues luego después, cuando ya pasaron los años, estaba yo en segundo de BUP y recuerdo que no recuerdo muy bien quién fue el que organizó aquello, pero nos juntamos todos los de octavo, los que estábamos en octavo en aquella época, hicimos una fiesta aquí en el colegio con diapositivas que consiguió no sé quién, es que no recuerdo ahora exactamente, y vinieron los profesores que nos dieron clase entonces, en octavo de EGB, y la verdad que fue un encuentro muy bonito, lo pasamos súper bien. Y creo que cenamos en el túnel, ¿no? En el túnel cenamos o comimos algo de eso, sí. Entonces esas cosas dices, jo, y luego ahora vas por ahí y te encuentras con la gente de entonces que igual hace años que no has visto, que se han ido, ay, ese hijo de la escuela, ¿te acuerdas? Y tal. Y eso, quieras que no, Une. Gusta, sí. Areta bizirik egotea oso garrantzitsua da, aretar guztiak sentitu behar dugulako guk sentitzen ari garena, eta pues, sentimendu hori oso garrantzitsua da. Aretan ikasi egin dugun ume guztiok daukagun, ba, puntu komun bat, gure lehenengo oroimenak hemen sortatu egin dira. Eta hori egiten du, ba, identitate hori ere bermatzea. Aretako eskola, Areta gabe ezin da Aretako eskola izan. Eta Aretako eskola gabe ezin da Areta izan. Bosgarren mailan hasi ginen eta gero gutxi batzuk joan ginen beste ez, barnetegi batera bertsoak egitera eta horrela, eta gero hurrengo urtean berriro joan ginen, baina urtzi barik. Eta gero Nik akoplatu nintzen, eta eta gero seigarren mailan berriro joan ginen, eta orain pues, bertsolaritza eta bertsolaritza eskola egin genuen. Bai, eta gero ere gogoratzen dut, institutora aldatu ginenean, etortzen zirela, ba, eskola ezberdinetako jendea eta nabaritzen nuela zen aretakoak ginela familia txiki bat bezalakoak, eta gero beste eskolakoak zirela kuadrillak. Orduan, eta gero ere igertzen da hori kalean eta Areta dela herri bat, eta herri hori eskolan bertan hasten da eraikitzen, eta denok familia handi bat bezala ikusten dut. Bai, nire ustez ere, aretan osea, eskolan egiten diren lagunak betikoak direla eta ez dira, adibidez, institutuan ailegatzen zarenean egiten duzun lagunak, ez dira berdinak. Da, lotura sendo bat edo sendoago bat. Nik uste hor atzean, laguntasun horren atzean dagoela sentimendu berezi bat Areta dela eta ez dela eskola bakarrik. Ez dakit, niretzat Areta, zeo zer du, ez dakit zehazki zer den, baina beste lekuren bat edo beste eskolaren bat auzo herri, ez dekuena. Bai. Ba, 10 urtez egoten garenez elkarrekin, pues, sortzen da como klasean como familia bat, zure lagunekin eta irakasleekin. Eta pues, daukasun konfiantza ez duzu institutoan eta ez duzu, ez zara sentitzen etxean bezala edo ez duzu sentitzen hainbeste gertutasuna. Es que en Areta las relaciones se han vivido, por lo menos las que hemos vivido nosotros, Son distintas a lo que yo creo que se han vivido en nuestros barrios, que se ahora también ellos podrán contar la suya. Yo no vivo en Areeta, pero yo soy de Areeta. Estoy todo el día aquí metida. Es que no sé cómo decirlo, porque yo a gente que yo quiero mogollón, son amigos que yo tuve con 14, 15 años de Areeta. Porque yo me siento muy cómoda viniendo a Areeta, porque me siento muy identificada. Eta ere ez dakit nola esan, baina oso importante da, osea, eskola izatea porque eskola bizia ematen du. Ez dakit nola esan, eta eskola publikoa, eh? Bizia ematen du, ez dakit nola esan. Bada hori, amak eta ez dakit zer, azkena, ez dira bakarrik umeak, umeak badute bere historia eta hori, baina ama elkartzen dira, gauza askotarako, eta ez dakit zer, ama, aita, eta ez dakit zer, eta pues hori denbora pasa ahala, binkulo berezi bat egiten duzu. Hemos sido un poco especiales, yo creo, ¿no? Nik uste dut hori dela eskolako harro sentiarazten gaituena, ez? Ba, guztiok batera elkartu egiten garela eta gauzak irtetzen direla. Hori da. Yo creo que soy lo que soy por el cambio que hizo mi familia, por el paso por el colegio y al final, pues yo creo que si nos hubiéramos quedado en el pueblo no seríamos mi familia lo que somos y este arraigo que tenemos con Areeta y con este colegio. Eta be bai, hurrengo Aretako umeak nahi dugu pues, eskola hau izatea eta eskola hau pues, mantentzea. Eta gu bizi duguna ba, berdin bizitzea. Nire eskola. Guztion etxea. Familia. Aldaketa. Euskal oinarria. Bizitza. Betikoak. Unión. Harro. Colaboración. Conocimientos. Nortasuna. Publikoa. Hurbila. Nire haurtzaroa. Errotu. Sustraiak. Aniztasuna. Raíces. Euskararen aldeko borroka. Valores. Progreso. Gertukoa. Anaitasuna. Compañeros. Cariño. Borrokalaria. Familiar. Ilusioa. Amigos. Ametsak. Taldea. Elkarlana. Itxaropena. Herrikoia. Bihotza. Guztiona eta guztientzat. Vida. Diferente. Hogar. Fuerza. Hampa. Compromiso. Elkartasuna. Divertigarria. Natura. Ikusgar. Cambio. Muy importante. Una lucha con objetivos conseguidos. Sentimendua. Adiskidetasuna. Satisfacción. Zoriontasuna. Polita. Bizirik.